Jon, zenbat urte bete dituzu? Zenbat dira hoiek? 3. Jonek bete ditu? 3 urte. Indartxo abestuko diogu. Venga, oso ondo, txalo beroa! Jakilo zorion izu eskeitzu Banatuko duzu? Duzulako aste Baietz asmatu zenak dituzun betetzen Zerratik ez ditugu txaloka zen 3 txalo, Venga, berriz, fuerte Jon, oso ondo! Ai, venga, azkena, txalo beroa! Orain bizkotxoa banatuko ditu. Ane Valenti. Ane Valenti. Oso ondo. Orain Guillem. Clara. Egon lasai, bale? Guillem. Maire ertzua zerredago Tristetuta